Kaixo eta ondo etorri dano itxingoka podcastera. Kaixo Oskar, hemen gauz berriro, buruz buru, gure itxingoka saiorako. Ze moduz? Ondo, usu. Berriro elkarren aurrian, betiko moruan, parez pare, eta gure kontuak botatzeko goguaz. Itxingoka podcasta. Animauta? Bai, eta botako zuzendan gaure helburua gaur. Bai, behitu gaur, hitz oso erabilgarri baten apologia itxeko helburuak ingatoz, hori bururatu jaku, eta hoxe ingou. Eta ze hitz dan, igual akaso asmatuko zeben honezkero entzuliek, buru gora eta buru bera gabizeta. Bai, buru gora eta buru bera, eta ez buruz gora eta buruz bera. Hori da. Daueneko bota ditugu batzuk, helburua nora iritsi nahi dugun, baita buruz buru egitea edo aritzia, bison artean zebo zer eitxia esan eginun horrekin, eta, horretxek, momentuz. Bai, behitxu, buruz buru izan daiteke elkarrekin eitxiak guk hemen eitzen dugun moruan, ezta? Baina izan daiteke elkarren kontra bai. Adibidez, pelotan ero itxen da benean, elkarren aurka itxen da nokira basiko da ben, ezta? Buruz buruko txapelketa dago ontxe finaletara doi ez gainela. Eta bertsolaren artian bai, lehenengo fasia pasatzen danean, gero bukaeran bi geratzen dira, eta horrek buruz buruko itxen da bai. Hori, bat eta bat, biren artian itxen da. Bertsolarixena kristona da, ze gaitxasun daken hori eitxeko eta buruz ikasteko zenbait kontu? Buruz ikasteko, buruan sartzeko, gordetzeko, eta ikasi, eta horredanak gero erabili. Hori da, buruan hartu esaten da, goguan hartu, buruan hartu, gaurkoan buru hitza dakau, hortaz buruan hartu erabiliko. Eta, bertzolarisek esan dugu, baina buruan hartzen fin ibiltzen dira gure ikasliak, ekako ikasliak, hortxe da bizoin. Idazlana egin berri, azterketa ofizialian, oin ahoskoa prestatzen, eta buru belarri da bizela esan geinke. Hori da, buru belarri, eta gero buruko mingalante batzuk, zelako arduria da, azkenien, ez da, presinua, urduri joten ga, eta gero buruan daukat, ni ikasten ibili nintzeneko sasoietan, eta batzutan burutik egin da begoten ginen. Benetan behor, soratuta, kantzauta, burutik egin da esan dozu, nik entzun da dakat burua entredauta, azkenian gauza bera, ez da, buru bat, gauza larregi ditugunean hor barruan, alaxe bukatzen dugu. Eta gero, azterketen inguruan gabizela, gainditzen bada, buru atente, eta bestela, buru makur, ala? Hori da, arro eta tente, edo bestela porru inda. Eta ikasliak, modu askotakoak batzuk, buru argixak, edo azkarrak, eta beste batzuk izan lehikez burutsuak, edo imaginazio handixa dakenak, ez? Burutsuak, eta beste batzuk hartaburuak, gero asaburuak. Eneman hori esan nahi, baina zeuk esan duzu. Baina zu, ezer ez aien azartzen buruan, hola, ez da inbutuakin bez. Eta beste batzuk buru horrak. Lortu arte tematiak, benga, sekula ez da bena eitxitzen, ez da? Buru gogorra izan lehike onerako edo txarrerako, ez da? Buru gogorra zentzu honian izan zeinke. Hortaz, askotariko ikasliak, mota askotakoak, eta danak esateko erabili geinke buru hitza. Eta buru harina, ero buru gabe samarra izatia, ero burutu arte buru gogor saiatzea, eta zu zelako hazinean ikasle garaia. Ez dakit, nera bezaruan nipentzatze dut danok izaten garala buru harin samarrak, edo buru bakuak, edo burua galdu samarra eukitzen dugula, eta txori asko buruan bai. Baina nik uste dut fina nintzalani. Ni txikisa nintzanean, zapaburu gara izan, txintxo-txintxua nintzan, benetan, kriston notak, anaiak eta zaten, venga zu, aldo zu, testekizet da. Gero, 14-16 urtekin endarredau nintzan pixka bat, burua galdune ban apurua. Zapaburu gara izan orduan, txikitxan, formala, hori da oso txikisa zinanean. 11 urtera arte, txintxo totala. Ni, fina nintzen eta horren adierazle da beti aukeratzen dindutela delegatu, klaseko buru.
Bai, nik betatzen dut kexatzea edo protestatzea, ondo itxen duten gauza bat dala, eta igual horretxe gaitxik. Eta berriz bueltauta horra, ez dugula larregia letu zapaburuan kontua. Nekan sekula entzun da, eta guztauen jata, zapaburu garaixa, esan duzu? Bai. Gurian asko erabiltzen zen, planetxean bentsat, eta esan nola, nagusitxu hauek, umetan gabiz, batetak 12 urte eta bestio 7 eta beti atzetik, ez da gizu. Abixildua izapaburu, zehoz esaten zen duanean, izapaburu. Horat, despektibo xamarra. Bai, alde hemen izapaburu, kaka mokordua esatien buruan, ez? Venga, fuera, zuek ez dakazue eskubiderik ez ere esateko, bai. Jo, zenbat gauza buru hitzakin, oin errepasu hain da mordo bat esan doz, baina geixau be badauz, adibidez, lekuen inguruan gabizenian be, lekuren baten goiko partia adierazteko, esaten dugu buru, ez? Adibidez, mendiburu, hau da, leku horretako goiko partia. Hori da, fizikoa da, toponimo mordoa da honekin, eta abizenak, betxu, legorburu, garteburu, duneria, bai, elizburu, eta azken ez esan nahi dago, pues, leku horretan goiko partia, ero gaina, ero burua. Eta galein izena mordua dare, eta bueno. Eta baita jatorrixa edo hasieria be izan leike, ez da? Bai, bueno, iturburua, ez, nundi datorren errekia, ero nun jaixo zendan, ero hola. Bai, eta beste batzuetan kategorixia be bai, ze kargu daukasun, zuk eukizen duan horik talde buru, ero, klase buru, ero, horren estilokoa da, baina, serixu hau, ero ez dakit, sailburu, talde buru, polizia buru, bueno, zukalde buru, bai, ez? Bai. Horre dina, pixka gehiago nagusixa edo arduraduna, bai, zein edakan arduria. Eta gero kategorixia esan dutela, bai, hiriburuak dira, hiri garrantzitsuenak. Interesgarrixa. Eta beste adiera bat bilatze aldera, lapurren inguruan gabizenian edo gaizkileen kasuan, horbe buruaren bila, ez? Ibiltzen dira batzuk, eta talde burua harrapau naixan, hori izaten da helburua. Eta bururaino junbiar izaten da ikerketan, badana ondo argitu arte. Eta honi tiraka, eleberrixetan be, liburuetan eta, ara eta hona ibiltzen dira, arrastuekin galduta, solorik solo, eta eziburu barik. Hori, eziburu barik? Eziburua da, askotan soluetan eta batetik bestera animalixak eta ez pasatzeko alambre pintxuduna jartzen da, ez da? Hori da. Eta hor jartzen da ol bat bertatik igota pasatzeko, min hartu, bari. Hori da. Ez izan azkenengo partia edo burua. Hori da, gainekua. Politxa. Eta gero, eta min hartzia, buruakin, bai, ez da? Buruko hartu dau umiak, bueno, buruaz jo dau ez daki horma, eta bizikleta zoia zela ikasten, eta danba buruazko lurra. Hor euskeraz, gorputzeko parte bakotxakin hartzen dan kolpian dako badakagu, ez? Nungu hartu dugu, ipurdikua, besokua, eta burukua, bai, jakina. Eta begikua emozotxan, eta... bai? Eta zenba buruko txikitxan, ikasten zabitzenian ibiltzen, altura horretan beti dau maixa eta langa jo buruakin, eta buruko galantak hartu, eta gero voluntarioa bebai erabiltzen da, oin arte esan du, jaustitza, ero nahi bari, baina buruaz jo baloia, buruaz jo, mailuaren buruaz jo mailuaren burua. Hoi hiltzearen burua. Hori bezaten da, hiltzean burua. Bai, daukan gaineko hori. Hortaz, jota, bururaino sartzia be, hiltze bat bururaino sartzia da, topera sartzia. Beteta eta topera ukiko dabe burua honezkero gure entzuliek hainbeste buru, baina amaitzen junbiako, bestela. Ez ete dabe ingo bere buruaz beste. Jesus. Txekurri du jat. Ondo, proposatu dugun ariketa honek, edo buru hainbeste erabiltzeak, akaso batzuendako ez da beukiko esanka ez buru, baina ni pentsatzen dut jende askoren dako buruko min asko kentzeko balixoko da bela, esapide pila bat esan ditugu, asko erabiltzen diranak, eta ni pentsatzen dut,
hemen esandako danakin, akaso 2 aldiz entzun beharko da gaurko saioa, baina hartu buruko eroso bat edo burko eroso bat, begisak itxi, eta ni pentsatzen dut hor pentsatzeko badauala, edo bestela lo itxeko gogoa baldin bakazue, 100 buru ardi kontau eta... Proba bioko hori. Askotan entzun da dukat, da sekula ez dutein. Bueno, 100 buru ero lokartu arte, pues, behar beste buru, ez? Bai, hori da. Bueno, nahiko buru eta ez buru gaurkoz, urrengoan gehiago eta hobeto, eta agur dano, ni pentsatzen dut, ez dakit buru belarri helduko detzezuen jaixei, zehoina auzuetako jaixak eta hasi dira, aste bururo, baina agurrakin batera gogoratu, gu prest gaoz dela zuen iradokizuna jasotzeko, zalantzak edo zuek dituzuen jakintza horrek gurera ekartzeko, hortaz, aukera kasuen guri horretxek bialtzeko. Besterik ez, ala, Oskar? Bai, agur danoi eta agurrengo arte. Ala, agur.